niretzat tarara da kaleidoskopio bat. La Rosa igokaria da. Tabua. Barne minak. Drama. Neure bizitza. Fragilitatea da eta askatasuna da. Ba, hiru emakumeen historiak nahasten dira. Hiru emakume leun, fragil, eta ibilbide horretan, beraien ibilbide horretan askatasuna lortzen dute edo behintzat gainean duten zama handi hori botatzea, askatzea, ez? Mina askatzea lortzen dute. Neure bizitzan, ba, neure musika irakasleak ba, nitaz abusatu zuen. Honelako abusuak gordin-gordinean erakustea munduan badagoela olako jendia, olako harremanak, eta berezia egiten dabena ba, hori salatzea. Nire erakartzen doztena edo da zelan erakusten deuen harreman pozoitu batzuen arteko sarea edo zelan erakusten deuen harremanak zelan pozoitu leikezen hain muturreraino ez da. Ez dela kontatzen modu lineal batean eta horrek dakarren zailtasuna eta era berean erakargarria, ez da? Baita be pertsonaia bakoitzak egiten deuen bidaia edo garapen hori oso aberatsa dela. Egia esan izan da prozesu bat, osea, nirekin, Rosakin, eta nik uste dut biak heldutu garela eta lasaitu garela pixkan bizitzen, eta baita lortu dugula gure petaloak edo gure gorputza edo gure pertsona gehiago maitatzen. Antzeslanak aporta duz, gozamenaz, egisa esan oso eskerroneko pertsonaia tokau jat, orduan asko gozatzen dut pertsonaia iken, eta arrazoi horregatik pertsonaiak baita ustot emututzela obrari argitasun handia. Orduan oso eskerronekoa ustot dela ikusteko eta eiteko bai. Jo, gozatu dezakegu ba musika, zuzeneko musikaz eta zuzeneko kantez. Ez da bakarrik interpretazio normal bat antzerkian egiten dena, ezta? Musika egiten du zuzenean eta kanta hube bai. Eta bueno, ba oso kompletu da,